Ixak helduaien Tolosarrak Yukan Innovate enpresa sortu du, Donazarren kokatua dagoena. Enpresen kudeaketa laguntzea xede duen Soigos logiziala edo softwarea eskaintzen du berak. Donazarrera iritsi aintzin, bide luzea izan duen bidaia, Muniken, Alemanian hasita. Eta hor 4 urte ibili nintzen proiektu kudeatzaile bezala. Eta lan egiten genuen herrialde ezberdinekin. Txinatarrak, errumanerrak, amerikarrak, eta orduan zeuden lan egiteko prozesu, metodologia eta tresnak egokituak guzti hori ahalik eta errexen eramateko. Alemaniatik Guiana frantsesera 2 munduren arteko talka eta batak bestea laguntzeko aukera. Hasieran izan zen gehiago kontseilari bezala, laguntzea diagnostikoak eginez eta prozesuak marrazten laguntzen, eta gero izan zen logiziel bat edo software bat egiten hastea, pixka bat proiektu eta inbertsio publikoen kudeaketa erresteko. Eta esparru publikotik enpresa mundura, Guianan sortu zen aziaren fruitua izan da Soigos logiziala. 5 urte Guianan pasata gero, izan genuen aukera bat familian, etortzeko Pauera, eta Pauen egon nintzen Teknopol Helio Park deitzen den teknogune batean, eta hasi nintzen garatzen ekipa batekin Soigos logiziala. Baina zer da zehazki logizial hori? Helburua da eguneroko lanak antolakuntza eta koordinazioa pixka bat errestea, simplifikatzea. Bai komertzialei, bai kontulariei, enpresa buruei eta terrenuan dabiltzan jende guztiari, eta pixka bat zubilanak egitea informazioa erreski partekatu ahal izan dadin. Eta horretarako 4 zutabetan banatzen da bere eskaintza. Aginte panel bat, pixka bat erabakiak hartzeko erresten duen atal bat, badaukagu komertzialentzako atal bat, pixka bat aukera komertzial ezberdinak jarraitzeko eta simplifikatzeko koordinazio horretan. Kontularientzako berdin, salmentak eta erosketak jarraitzeko, eta azkenik proiektu kudeaketa jakiteko ze proiektu dauden, zein diren aurrerapenak, zein diren identifikatu daitezken arazoak, lehenbailen konpondu ahal izateko. Baina informatikatik haratago doan proposamena da. Helburua da lehenik eta behin ulertzea enpresak nola egiten duen lana, zein diran beraien beharrak eta zein diran beraien zailtasunak, Ze askotan gomendio batzuk tresna batetikan haratago nahikoak dira, bilera batzuk egin pixka bat komunikazioa erresteko, edo elkarrekin bazkaldu, edo ez dakit, dira talde lan hori sustatzeko gomendioak batez ere. Probatu dutenek positiboki baloratzen dute. Enpresako zerbitzu ezberdinen artean zubi bat sortzen duelako, eta informazioak erreski bilatu daitezkelako edozein momentutan eta edozein lekutatikan. Eta orain zerbitzua eta softwarea bera euskarara ekarri ditu. Ikusten dut euskarak duen garrantzia horrelako aldaketak eramateko orduan. Horrelako aldaketak eramaten ditugunean sartzen dira zenbait freno, zenbait beldur, eta hitz egiten dezunean euskaraz horrek nolabait goxatzen du eta elkartzen ditu ispiritu ezberdinak. Eta orduan pentsatzen dut zergaitik lan tresnan ere, zabaldu ezagun euskara gure arlo guztietara, eta bortikan sortu da itzultzearena euskarara. Donazarretik Euskal Herri osora zabaltzeko itxaropenarekin gainera. Bezero nagusienak daude Biarnoa, Ipar Euskal Herrian eta Guianan. Eta orain, euskeraz dagoenez eta ni Gipuzkoarra naizenez ere, badet nolabaiteko gogoa Gipuzkoan lan egiten hasteko, eta nolabait egokitua da ere hango enpresen beharretara. Eta berarekin harremanetan jartzeko aski da soigos.fr webgunera jotzea.